Energia. Lehenengo eta behin energia zer den definituko du. Materiak, hau da, gorputzak, objektuak, sistemak, bere gain edota beste materia baten gain, beste gorputz, objektu edo sistema baten gain, aldaketak eragiteko duen ahalmena edo gaitasuna da. Nazioarteko sisteman, energia neurtzeko erabiltzen den unitatea joule da, eta J larri batekin adierazten da. Energia elektrikoa da guretzako ezaguna egiten zaigun energia mota. Egunero erabiltzen baitu. Energia elektrikoa kantitate handitan ekoizten da zentral elektrikoetan, gero etxebizitzetara eraman ahal izateko. Eta bertan, hainbat modutan erabiltzen da, hainbat etxetresna martxan ipintzeko. Beraz, energia eraldatzeko gaitasuna aprobetxatzen dugu, gure etxean beharko dugun energia mota hori lortzeko. Zentral elektrikoetan energia elektrikoa sortzen da. Bertan, energia biltegiratua duen materialak hartzen dugu eta energia transformatu egiten da. Etxeetan gero, energia elektriko hori beste energia forma batzuetara transformatu egiten da. Goi tentsioko kableen bidez, energia elektrikoa etxebizitzetara garraiatuko da. Eta bertan, esandakoa, beste energia elektriko hori beste forma batzuetara bihurtuko da. Adibidez, musika ekipoetan, soinua sortzea izango da helburua. Beraz, energia erretzailean bihurtuko da. Berogailuetan adibidez, beroa sortzea da helburua. Beraz, energia termikoa sortuko da. Eta garbigailuetan, arropa garbigailuaren barruan mugitu ibiltzen denez, energia elektriko hori energia zinetikoan bihurtuko. Gorputzak mugitzen ari direlako energia ere badute. Mugitzen den gorputz guztiek energia zinetikoa du. Energia zinetikoa formula baten bidez kalkulatu daiteke. Hauxe da, formula. Erdia, bider masa, bider abiadura, karratua. Gogoratu energia jouletan neurtzen da, erdia da zenbakia, 0,5, masa kilogramotan sartu beharko dugu, eta abiadura metro segundutan. Abiadura karratura. Beraz, gorputz batek zenbat eta masa gehiago eukin, energia zinetikoa handiago eukiko du. Berdina gertatzen da abiadurarekin, zenbat eta abiadura gehiago eukin, energia zinetikoa gehiago du. Pentsatu motorra edo kamioi baten artean. Kamioi batek eukiko du energia zinetikoa handiagoa. Baina, kamioia mugitzen baldin bada abiadura baxuan eta motorra aldiz abiadura altuan, konparaketa egin beharko genuke kalkulua egin eta ikusi. Beste energia mota bat energia potentziala da. Hau da, gorputzek altuera jakin batean egoteagaitik duten energia. Zenbat eta altuera handiago eragon, orduan energia potentziala handiago izango da. Energia potentziala ere ondorengo formularekin kalkulatu daiteke. Gogoratu, energia jouletan neurtzen da, masa kilogramotan, altuera metrotan, eta G hau gravitatea da. Gogoratu, gravitatea lurrak inguruan dituen gorputzen gainean eragiten duen erakarpena egiten duen azelerazioa da, 9,8 metro segundu karratuko alegia. Energia mekanikoa, gorputzak mugimenduan egoteagaitik duten energia da, eta aldi berean baitere altuera jakin batean egon daitezke. Beraz, energia mekanikoa, energia zinetikoa eta energia potentzialaren baturarekin adierazten da. Bakoitza dauka bere berezko formula. Energia zinetikoarena, erdia masa abiadura karratu, energia potentziala, masa gravitatea bider altuera. Adibidez, hegazkinaren kasuan, energia mekanikoa, zinetikoa gai potentziala, kasu honetan hegazkina mugitzen dagoenez badauka energia zinetikoa, eta altuera batean hegan egiten duenez badauka baita ere energia potentziala. Hortaz, biak hartu behar dira kontuan. Kasu batzuetan, adibidez,
kotxe bat mugimenduan dagoen kotxe baten kasuan, energia mekanikoa soilik izango da energia zinetikoa. Zergatik, kotxea errepidean dagoelako eta suposatuko dugu errepidearen altuera 0 dela. Beste hainbat egoeretan, adibidez, altuera batean, leiho batean jarrita dagoen lorontzi baten kasuan, lorontzia geldirik dagoenez leihoan abiadurarik ez dauka, hortaz, energia zinetikorik ez du edukiko, baina altuera batean dago, beraz, energia potentziala bai. Kasu horretan, energia mekanikoa bakarrik izango da potentziala. Beraz, kasu batzuetan ditugu bien batura, beste kasu batzuetan energia mekanikoa soilik izango da potentziala, eta beste kasu batzuetan energia mekanikoa soilik izango da zinetikoa. Demagun giltza bat zintzilik daukagura altuera batean. Hasieran, goian, giltza geldirik dago. Beraz, badakigu zinetikorik ez dago. Gero, eroriko da. Eta, momenturen batean, lurrera helduko da. Tarte guztietan energia mekanikoa izango du. Baina, kasu honetan, ez da beti bietaz osatuta egongo. Ezekita dagoenean, sokatik zintzilikatuta dagoenean, zer gertatzen da? Geldirik dagoela. Hortaz, energia mekanikoa dela zinetikoa gehi potentziala, bakarrik izango da potentziala. Ze abiadurarik ez daukanez, ez dauka energia zinetikoa. Soka apurtu eta giltza erortzen hasten denean, giltza mugitzen dagoenez eta altuera batean dagoenez, altuera batetik jaisten ari denez, badauka bai zinetikoa eta bai potentziala. Lurrera iristen den unean, lurrak ez dauka inolako altuerarik, hortaz, energia potentzialik ez dauka. Baina bai zinetikoa. Ze lurrera iristen den momentuan, giltza horrek badauka abiadura. Energia mekanikoa izango da bakarrik zinetikoa. Eta behin ja, lurrera iritsi eta lurrean dagoela geldi dagoenez ez dauka abiadurarik, altuerari batean ez dagoenez, ez dauka altuerarik. Energia mekanikoa kasu honetan soilik izango da 0 Joule.